Badago lekua non zure ahotsa, zure ideiak eta zure ametsak bateratzen diren. San Fermin ikastola. Hemen, pertsona integrala garatzen dugu. 3 urtetik 18 urtera arteko ibilbide osoan zehar, zure hazkuntza pertsonala eta akademikoa lagunduz. Ikastolan lagunak ditugu eta oso ongi pasatzen dugu. Harro gaude gure kulturaz eta hizkuntzaz. Euskalduna izatea ez baita gentilizio hutsa. Eskuzabala gara, auzolanean sinisten dugu. Munduko hiritar euskaldunak gara. Horregatik, gure ikasleria euskaldun eta eleaniztun izan dadin lan egiten dugu. Mundura begira nago, eta nireak ez diren hizkuntzak ere ezagutzea gustatzen zait. Baina euskara da gure hizkuntza, eta maite dut. Oreka ez da perfektua izatea. Norbera den bezala onartzea baizik. Gure ikasleen ongizatea oso garrantzitsua da, eta bide horretan egiten dugu lan. Sortzaileak gara, ekintzaileak, gure bide propioa marrazten dugu. Errespetua eta elkartasuna gure bide lagun dira. Pertsona sozialki inplikatuak behar ditugu. Pertsona proaktiboak. Aukera izan beharko genuke mundu hobe bat eraikitzeko. Entzun, ulertu, elkarri lagundu. Horrela eraikitzen dugu San Fermin ikastolako komunitatea. Eta horrela lortzen dugu nork bere buruarekiko konfidantza. San Fermin ikastolan gure seme-alabak baloretan ezten ditugu. Errespetua, auzolana eta elkartasuna. San Fermin ikastolan, pertsona dugu helburu.